Ba, tia, deidatzi dutako leturaren egunkari eskutua da. Eta, Jose Luis Alvarez Esperantza, tia, deio, etizenez ezagunagoa, Donostia Gipuzkoan jaio zen, 1929ko irailaren 27an, eta 2012ko urtarrilaren 14an, hil zen 82 urte zituela. Donostia hizkuntzalari idazle eta politikari izan zen, Euskal Hizkuntzalaritzaren arloan lan egin zuten batez ere, eta irakasle izan zen Euskal Herriko Unibertsitatean. 20. mendearen 20. erdian Euskal Herrian eragin handienetakoa izan zuen. Ah, bai, gogoratzen naiz, eleberri moderno batez hitz egiten ari gara. Eleberri modernoek novela modernoaren oinarriak 1920. urtearen hasieran ematen hasi baziren ere, 60ko hamarkadara arte itxaron beharko dugu euskal eleberri modernoari hasiera emateko. Lehen aldaketa euskal eleberri gintzan eta hortaz ohiturazko eleberrizko haustura Txillardegiren eskutik etorri zen, leturiaren egunkari eskutuarekin. Liburuaren gai nagusia, liburuaren kezkak dira, nagusi modu sakonean, hala nola maitasunaren inguruko arazoak aipatzen ditu. Liburuak lotzati ditu bakoitzak urtaro bati eskainia, udaberrian maitasunaren gaiekin lotuta, uda edutasunari buruzko gaiekin, udazkena aurrera atera behar duen egoera, zaiaren etxipenari buruz eta azkenik negua, beste bide bat hartzeko aukeraz pentsatzen du eta zoriontzu izateko beste aukera batzuk pilatzen ditu. Pertsonai nagusi bat nabarmendu dezakegu. Leturia, pertsonai gatazkatsu bat da eta ba, bere kezkak lehen pertsonan azaltzen dituen. Liburu honetatik beste hainbat elementu atera ditzakegu. Gertaerak hiri industrializatzaileetan gertatzen dira. Ez dute mundua idealizatzen. Pegi orokorragoa eta errealistagoa ematen dute. Askatasun pertsonala bakardadeaz, arazo sozialak eta sineste mailako krisietan zabaltzen diren gaietan aritzen dira. Narratzailea lehenengo pertsonan nabarmentzen da eta subjektibotasuna erabiltzen da. Ekintzak ez dira beti era kronologikoan kontatzen. Haien erritmoa, moteldutakoak, bizkortutakoak. Ekintzaren araberakoa da, eta azkenik hizkuntza kaleko hizkera da, hau da, garbitasuna kentzen da. Beraz, Jose Luis Alvarez Txillardegiren liburua 20. mendeko eleberri modernoa da, genero horren ezaugarriak ederki erakusten dituelako. Ba, niri liburu hau asko gustatu zait, oso gai interesgarriak ukitzen dituelako. Ba, ni ez nago ados berarekin, niri liburu hau oso esperagarria iruditu zait asko irakurri behar izan dudalako. Animatu eta liburua irakurri ezazue, agur!